Ez du aurkezpen handirik behar, ezaguna daia gure artean, Loreak gazetaria, antropologoa, UESI fakultatean irakaslea, sorgune ikertegikoa ere izana ere bai, egun jakin aldizkariko zuzendaria, eta korrikaren azken aurreko 2015ko leloaren ere egile eta aktivista ere. Esango genuke begirada eskatu diogu Loreari euskararekiko kezka botere harremanen testu inguruan, feminismoaren eta gizarte justiziaren diskursotik aztertzea, hortan jarduna da, beste gauzen artean, eta holaxe hasiko gea. 10 minutu faltan abixatuko dizut. Egunon, larun bat goizetik. Ni saiatuko naiz lehenik eta behin hartuko ditut minutu batzuk, justu azken pare bat hilabetean ibili naizelako bueltaka hitzaldi hau dala eta ez dala, eta topatu ditudan 4 artikulu aipatuko dizkizuet oso labur, kasi topatu, eskura etorri zaizkit, nolabait hirigintza edo lurraldea eta beste hainbat kontzeptu lotzen dituztenak, ezta? Lehenengo aipatuko dizuet, azkenengo jakinen Ignacio Ayestaran filosofia irakasleak idazten duena oso laburrean, ez? Eta egiten du beha iruñarra da eta iruñaz hitz egiten digu, ez? Eta esaten du, hiriko karrikak ez dira espazio gustua, denboran zehar hildakoak gogorarazteko asmoz, bizidunek eraikitako leku eta uneak dira. Tamalez, Iruñeko erdigunean, inposatutako geografia eta historia fasismoarenak dira. Eta hor, ondoren egiten du kontaketa bat, kalez-kalez dijoa, eta esaten du, nola, garaiko arkitekto frankistek, eraikitzen duten zabalgune berria, eta hor gurutze forman nola dauden, botore katolikoa, botore militarra, eta horre guztiak, ezkutatzen dula hiriaren historia oso bat. Kasu honetan, hirigintza memoria historikoari lotua, ezta? Edo memoria historikoa ukatzeko hirigintza bat. Oso interesgarri ditu zitzaian, esan dut, igual, apunte bezala polita da, aipatzea. Bigarrena da, Mikel Elortzak berria egunkarian, otsailean argitaratutako artikulu bat, hirigintzaz hitz egiten duena, ez? Kasu honetan Bilboz, eta esaten du, hirigintza proiektuek aldatzen dituzte hirien itxurak, baina ez itxurak bakarrik. Hain zuzen ere gutxienekoa da itxura. Hirigintzak lurralde ordenamendua deiturikoaren eremuan sailkatzen badugu ere, lurralde horretan bizi garenon bizimodua ordenatzen du. Hiriaren diseinuak eta konfigurazioak baldintzatzen du hirietan bizi egiten garen, edo soilik lo egiten dugun, edo lan, edo bisitatu, gure bizitokiak, gure bizimodua baldintzatzen du. Eta ondoren aipatzen du, Zorrozaurreko Bilboko plana, nola 5.000 etxe egingo diren, eta guzti hori, eta hain zuzen, berak botatzen duen puntu bada, langileria, edo langile klasea, edo langile jendea, nola ezten batere kontemplatzen auzo horietan, ezta? Eta hor jarriko dien industriak, denak izango dira 4.0koak, eta, hiri eredu bat. Bilbo. Urrengoa da, Garazi Lizaso, hau da arkitekto tekniko bat, edo, ez da oso ondo, eta aste honetan bertan Klitxo agerkari digital feministan elkarrezketa bat zegoen, berari egina, ikerketa bat egin du Saturrarango kartzelaren inguruan eta generoaren harremanaren bitartez, alegia propioki emakumentzat eraikitako kartzela bat nolakoa behar du izan,
eta ze genero elementu ditu beste eraikin batzuk izango ez lituzkenak, eta bere titularra besterik ez, arkitektura jendarte jakin bateko baloreak materializatzen dituen tresna da. Eta ankerkeria asko egin daiteke arkitektura erabiliz. Eta bukatzeko azkena, hau ere Bilboz, artikulu hau benetan gomendagarria, Galder Unzalu antropologarena. Eta aipatzen du kontzeptu bat, antropologian sarri erabili izan da, baina polita da, eta berba zuek ere graduondoko honetan erabili duzu, baina da hiri imaginarioarena, ez da. Esaten du, hiriek badute esanai konpartitu kontziente eta inkontzienten multzo bat. Era guztietako arloi eragiten diena. Hasi biztanleen hiriaren espazioi buruzko ikuspegiagatik, ospakizun kirol lan edo aisialdi formetatik jarraitu eta hiriaren garapen eta etorkizunerako norabideetan bukatzen dena. Hori da hiri imaginarioa. Denok imaginatzen dugun hiri hori, bai? Eta Unzaluk lotzen du hizkuntzarekin, hau da zuzen orain egiten ari diren tesi doktoralaren oinarrietako bat, bai? Hizkuntzaren erabilera autoindividuala izateaz gain, esanai, uste, sinesmen eta ideologia simbolikoz betetako ariketa soziala eta praktika kulturala ere bada. Eta hor, hiriak eta bere imaginarioak eragin zuzena eta bere bizikoa du. Ondoren esateko, nola Bilbora iristen garen aldiro, hizkuntzaz aldatzen dugun automatikoki, bai? Eta hori egiten dugu guk, baina egiten du kolektiboak, egiten du gizarteak. Ez da nire kontua, ez da Galderren kontua, ez da Arrateatik datorren norbaiten kontua, bai? Enaiz gehiago luzatuko, baina oso artikulu interesgarria, ez da? Hiriak nola inposatzen digun hizkuntza bat, guk dagoeneko imaginario hori buruan dugulako. Ez da, orduan hor galderak egiten ditu, Galderrek, Bilbo berdin euskera, Iruña berdin euskera, Baiona berdin euskera, Donostia berdin euskera, edo ze hizkuntzarekin lotzen ditugu, ez da? Eta justu artikulu honetan ere aipatzen duen gauza bada, hiri imaginario hori noizki eraiki egiten dela, eta azken aldiko Bilboren garapen eta mundura zabaltze eta Guggenheim efektuaren ondorengo horrek ekarri duela nolabait hizkuntzaren areta desagerpen handiagoa paisaia urbanotik, eta galdera bat botatzen du, Guggenheim egin beharrean egintzen tokian, edo Guggenheim egin beharrean egin izan bagenu EHUko unibertsitatea leku horretan, gaur egun, hizkuntza ze goratan egongo litzateke Bilbon? Erantzunik ez daukagu, baina galdera interesantea da. Eta sarrera hau eginda, orain beste gai batea egingo du nik salto, eta hau da pixka bat nire gaia. Euskalgintza eta feminismoa. Aipatu ditudan artikuluak, eta nik ere hemen aipatuko ditudan hainbat ideia, badute oinarrian, teoria askoren artean, baina bat badago, guretzako antropologian garrantzitsu samarra dena, eta da Ardener antropologo senarremazteek formulatzen dutena talde mutuen teoria, ez da? Subalternitate modu baten beste begirada antropologiko bada, ez? Talde mutuak nola dauden leku guztietan, talde mutuak dira jendearenak, talde mutua dira funtzioenak, talde mutua dira paisajenak, talde mutua dira gauza diferentenak, eta mututzen dian gauzak dira, jendeak dira, lekuak dira, espazioak dira, dekorazioak dira, eraikuntzak dira, mututzen direnak, hizkuntza batean, hizkuntzari lotua da, eta nola mututasun hori gure egiten dugun, ez da? Hau beste modu batea esan da, Bourdierren indarkeria simbolikoaren teoria da, ez da? Horregatik, guk batzuetan erabiltzen dugun hitz bat, gure baitan, egizan ez da publikoan sekula esan dugun, baina arnasguneak aipatzen ditugunean, euskararen arnasguneak, esan beharko dugu badirela baita ere euskararen isilguneak, ez da? Edo ezkutaguneak.
Bueno, nereari lotuta. Lehen Xabier Arluxetek aipatzen zuen aritu eta aritu ia guk erabiltzen dugun, eta bai guk aritu eta aritu hitzak erabiltzen ditugu. Hain zuzen gure pentsamendua, gai honen bueltan oso bizipenetatik sortutako pentsamendu bada. Besteak beste, feminismoak bere oinarritako baten ideia nagusia hori du, ezta bizipenetatik sortutako pentsamendu bat eratzea. Eta zergatik, subalternidadearen pentsamendu badelako, eta subalternidadearen pentsamendua ez dago liburuetan jasoa. Bai? Berdin, memoria historiko galdua ere ez dago liburuetan jasoa, beraz, bizipenetatik jaso behar dugu. Nolabait, zientziak berez zientifikotzat joko ez lituzken gunetik. Memoria oraletik, bazterrean dauden jendetatik, hitz egiten ez duen jendetatik, edo nola bizi dugun horretatik, ezta. Orduan, askotan aditu izateko, aritu izatea ere komeni izaten da. Guk 3 galdera planteatzen ditugu gure gogoeta abiatzeko, bai. Bat da, noiz ohartu zinen euskaldun zinela, bigarrena, noiz ohartu zinen emakume zinela, bai. Bakoitzak izango du bere bizipena, batzuek gogoan izango duzu, beste batzuk ez, batzuetan agian egoera amabele batean, ohartu zarete horretaz, gure konklusio da normalean ez dela izaten egoera amable batean, baizik konfrontazio egoera batean gertatzen dela. Azken finean, euskaldun izatea, euskara hizkuntza bat erabiltzea egoera minorizatu batean, egoera minorizatutako hizkuntza bat hegemonian dauden beste hizkuntza batzu dauden tokian erabiltzea konfrontazio egoera batean sartzea delako, eta neurri berean emakume izatea edo emakume zarela ohartzea ere hori ere konfrontazio batean gertatzen da, bai. Alegia gatazkak hizkuntzen azpian eta emakume ez gizon, hori, ez dut gaur esplikatuko, baina kategoria gisa bakarrik erabiltzen ditugu, emakume gizonen arteko harreman gatazkatxoen aurrean ohartzen zara zertzaren. Baina importanteagoa dena, ez? 2 galdera hauek erantzun da, segurazki konklusio berera iritsiko gara, eta 3. galdera bat, ez? Beraz, 2 hoiei erantzun da, noiz ohartu zinen, edo ohartu altzinen, 2 gauza horiek izateagatik edo praktikatzeagatik, bazterrean zeundela, bai? Ez zaudela erdian, ez zaudela plaza erdian, baizik eta zaudela bazterrean. Beraz, euskaldun izatea, edo emakume izatea, eta aurrerago zerbait gehiago esango dut, ez dira, esango genuke, eta hitz hauek badaki tranpatiak direla, eta ondo definitu behar direla, baina ez dira arazo identitarioak. Ez dira arazo identitarioak. Ez da, ni zer naiz, nik zer izan nahi dut, nik, ez da hori. Ez dira arazo identitarioak, dira arazo sozialak, dira arazo politikoak, dira justizia sozialaren lerroan edo eremuan kokatzen dien arazoak. Demokrazia demokratikoagoa edo ezain demokratikoagoa egiten laguntzen duten 2 faktore dira. Hori guretzako importantea da, ze gure diskurso osoa politikaren erenbura ekartzearen helburua du, ezta. Poema hau irakurriko dizuet, nolabait laburbiltzen duelako feminismoaren adar batek, feminismo intersekzionala deitzen denak, nolabait feminismo tradizional burges zuria problematizatzera dakarren feminismo mota batek, esaten duena, ez? Eta hau da, nik dakidan arte, feminismo intersekzionalaren edo elkarguneko feminismoa, guk elkarguneko feminismoa bezala bataiatu dugu, sortu aurretik dagoeneko Maria Mercè Marçal poetak nolabait formulatzen duena. Maria Mercè Marçal poeta, kataluniarra, anarkista abertzalea, eta lesbianoa, ez? Eta hemen esaten du pixka bat dibisa, nor naiz ni, ez da? Esaten du, menturari 3 doain zor dizkiot, emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa. Eta 3 bider errebelde izateko urdin uherra. Alegia, 3 menperakuntza dituela bere baitan,
hiru menperakuntza horiek bizi dituela bere gorputzean eta bere ingurunean eta bere gorputz sozialean eta bere herrialdean, ez da gauza individual bat. Hiru menperakuntza horiei doain deitzen die, ez dira menperakuntzak, ero badira, baina menperakuntza horiek izatea zorte handi bada, alegia ez da biktimizazio prozesu bat, baizik, edo horren ondotik da norberaren burua, individualki eta kolektiboki ahalduntzeko bide bakarra menperatua izatea da, eta horrek ematen dizu mundu berri bat hiru bider errebelde izateko. Bai? Zapalkuntza hirukoitza aipatzen du berak, klasea, nazioa eta sexu generoa. Genealogia pixka bat egiten badugu, zapalkuntza hirukoitza elkarguneko feminismoak esaten duena da, zapalkuntzak elkarren artean indartzen direla, bai? Eta hor kate bat osatzen joaten dela, bai? Nolabait gurutzatzu egiten direla zapalkuntzak. Eta beraz, munduaren munduko biztanle pobreenak, munduaren 3 laurden pobreak dira, ez da? Gu gaude laurden edo eren horren aberatsen tartean gu gaude, baino gehiengoa, 2 eren edo dena dela pobrea dira. Pobre hoiek gehien bat bizidia azpigaratutako herrialdetan. Azpigaratutako herrialde hoietan pobre diren gehienak emakumeak dira. Emakumeak diren pobre hoien gehienak ez dute azaltzuririk. Eta azaltzuririk ez duten emakume hoien 80%ak hizkuntza minorizatu bat hitz egiten du. Hori da errenkada, ez da? Alegia, ez dira kasualitatez lotzen menperakuntzak. Menperakuntzak elkar elikatzen dira. Bai? Orduan feminismoak esaten du, horiek die bidegurutzeak. Eta bidegurutzeak daude geure gorputzetan, bai? Geure praktiketan. Orduan esaten du, orduan behar bada, alduntze prozesua hasi beharko da gauza guztiak gurutzatetik. Ikustean non gurutzatzen diren, non reproduzitzen diren, non gertatzen diren, eta hoiek gurutzatze hoietan borrokak formulatzetik. Eta horretara dator, feminismoak deitzea eta emakumeak deitzea eta planteatzea, klase borroka, nazio borroka, sexu genero borroka, borroka ekologikoa, hizkuntzen borroka, guzti hoiek, nolabait jarri bardiela, ez jerarkia batean goiti berakoan, segurazki mendebalde honetan oso ohitua gauden bezala, lehenengo borroka bat eta ondoren besteak, baizik eta aldi berean landu behar dian prozesuak bezala. Genealogia pixka bat eginez, hemen 3 argazki ditugu, hau da gure genealogia. Lehenengo argazkian agertzen dira Aine Agirre eta Polixene Trabudua, Eusko Emakumeen Batzako bikide, Larrinagoko kartzelan, 1923an, Iruñean, euskaraz eman zuten mitin baten ondotik atxilotuak. Eusko Alderdi Jeltzaleko emakumeen adarra zen hau, nolabai sufragistak sortu eta beranduxiago sortutako adar bat, ez hainbeste sufragisten eredura, baizik eta Irlanda eta beste prozesu, burujabetza prozesuetan zebiltzen mugimendu abertzalek sortutakoen antzera, baina egia da abertzaletasunaren indartze horrek ekarri zuela emakumeak leku publikotara lehen aldiz ateratzea. Eta hau dira, gure lehenengo emakume euskaldunak leku publikora iristen direnak. Hau dira gure amonak edo gure berramonak. Etzian feministak, baina protofeministak zirela edo konseatu ditugula esan daiteke. Eta egia da, beraien lan azala, kultur transmisioa, ama hizkuntza, ama berria, bai? Pixka bat oso amatasunaren zearetik, eta karitatea, lehen ikastolen sorrera, eta horrelako kontuak, baina hizkuntzari erabat lotuak. Bai? Beraz, gure lehen feminismoa, publikoa, eta gainaz errepresialatua, izan ziren emakume euskaldunak, euskaraz mintzo zirenak. Ezta politika txikia egiten zutenak, ze politika handia gazteleraz egiten zen, bai? Gaur egun bezalaxe. Beste genealogiak bat, 2. argazkian, hor ditugu iparraldeko
gaur eguneko foto bada, baina hau edia iparraldeko feminista historikoak. 70ko hamarkadan Euskal Herrian sortzen dute lehenengo mugimendu feminista abertzalea. Ordurako bazeuden feministak Euskal Herrian jakina, eta bereziki, esan dugu, Espainian ardazten den feminismo hori, eta oraintsu gutxi arte, oso espainola izan dena, aldi berean Euskal Herrian indarra handia eduki duena, eta orain, nik uste, eraldakuntza prozesu baten dagoena, eta ari dena beste presupuesto batzutara igarotzen, buru jabetza izan daiteke, hizkuntza, hor badago bide bat egiten ari den zera. Baina lehenengo abertzaleak, alegia, zapalkuntza hirukoitza hori markatzen dutenak hauek dira, ezta? Hauek antolatu zuten elkarte bat, elkarte feminista bat, ABBA izena zuena, eta zen, esan nahi zuen, nola zen, gutxi gora bera, esken izan da gogoratzena, alako sigla luzea zen, Euskal Emakumeak bere askatasunaren alde, edo horrelako zerbait zen. Hoi die gure intzindariak, eta intzindari hauek, ordurako, 80ko hamarkada hasieran, dagoeneko hauek dia lehen aldiz, Euskal Herrian, feminismotik, Angela Davis aipatzen dutenak, bai? 80garren urtean, hauek esate dute, Angela Davisek formulatzen duenean zapalkuntza hirukoitza, emakumea arraza eta nazioa, emakumea arraza eta klasea barkatu, beraiek ekartzen dute teorizazio hori, eta jartzen dute arrazaren tokian jartzen dute nazioa, bai? Guk formulazio bera hartzen dugu, baina nazioaren tokian hizkuntza jartzen dugu. Zergatik, pentsatzen dugulako naziogatiko zapalkuntzarako leku privilegiatua hiztunaren planoa dela. Eta beraz, hiztunaren planoak izan behar duela baita ere, eraldaketa edo sujeto eraldatzaile bat sortzeko leku bat, bai? Igual erretxago ulertzeko, Angela Davisek eta beste batzuk, 80ko hamarkadetan planteatzen dutenean zapalkuntza hirukoitza eta elkarguneko feminismoa gutxi gora bera, ulertzeko horrelako zerbait esate dute, ez? Hau edia afroamerikarrak, ezkerreko jendea da, alderdi komunistako jendea, Black Pantherreko jendea, eta orduan beraiek esate dute feminismoa zer da? Europako emakume zuri burges eta burgesek abortatzeko eskubidea izan dezaten bilatzen duen borroka bat, hori da feminismoa, hori Angelaren hitzadia, eta esan zuen, gu ez gara feministak orduan. Gu gara beltzak, gu gara klase pobrekoak, gu gara bere hainbat pasartetan ere aipatzen duenez hizkuntza gabetuak eta klase menperatuak, klase, esan dugu klase, kultura menperatutakoak, eta gaineraz gure arazoa ez da abortoa. Gure arazoa da, momentu honetan, bai Estatu Batuetako gobernuak, eta baita ere Afrikan, eta baita ere Hego Amerikan, gobernuek aplikatzen ari diren politika natalistak guk umeak izan ez ditzagun. Bai? Guk ez dugu abortatu nahi, guk umeak izateko burujabe izan nahi dugu. Beraz, borrokak eraba diferente dira, ez? Eta orduan hor nolabait dakar feminismoaren problematizazio oso bat. Eta hor sortzen da esateak, feminismoa zer da? Zer gehiago izan behar da, ez? Eta hor intersekzioak, klasea, arraza, sexu generoa, eta guk esaten dugu beste intersekzionalidade bat, hizkuntza da, bai? Orduan, hor sortzen da lehen esan dudan bezala, feminismo hitza erabiltzetik feminismoak eta emakumea erabiltzetik emakumeak. Osa, emakumea ez da zuri bat, burgesa eta europarra, emakumeak gauza asko dira ez da. Bueno, zeizen baden bora auketen, baina, 5 minutan bidea positiba eta kitxo. Bueno, betiko galdera, bale, oso ondo Lorea, oso polita hau dana. Baina ez ikusi daka hizkuntzak eta generoak. Zergatik eskatzen duzu intersekzionalitate bat hizkuntzarentzat, ezta? Bueno, lehenik eta baina esango dizuet, hizkuntzaren intersekzionalitatearen eskakizuna
nik Galizian ezagutu dela. Galiziko hizkuntzaren aldeko mugimenduetan. Eta hor badau ze izen du? Bidal, amaztu intzat izena. Hau da Galiziako hizkuntza teknikarien, Nel Bidal, hizkuntza teknikarien elkarteko burua, eta arek orain dela bazagitia 10 urte, nik irakurri nion testu batean esate zuen inkoherentea da hizkuntzaren alde egotea eta matxista izatea. Eta, bueno, hori irakurri genuenean guri piztu zitzaigun pixka bat argia, ezta? Guk ja dagoeneko aritu bezala, intuitiboki, gorputzean sentitzen genuen gauza bat. Osa, bagenekidun gure baitan lotuta zijoazen bi minorizazio zirela eta gurutzatzen zirela. Ez zirela parte, ez zirela bi artxibo, ez zirela bi buru, bi bihotz. Elkarrekin gertatzen zirela leku jakinetan aldi berean, ezta? Eta gero, Maria Reimundez, idazle galiziarrak ere, artikulu gogor xamar bat egin zuen, Pikara magazin, gogor xamarret zuen egin, artikulu bat egin zuen Pikara magazinen, orain dela 3 urte, pixka bat galizieraren zat, edo Espainiako hizkuntza minorizatuen zat, intersekzionalitate bat eskatuz. Erantzun oso gogorrak izan zituen, Espainiako feminismoaren partetik, bai? Esaten hori etzeukela zerikusirik, eta betiko, erabiltzen dien betiko kontzeptu guztiak hizkuntzaren aldarria edozein tokitan egiten duzula, ezta. Hizkuntza eta generoa gurutzatzen dira, hori da galdera, edo bi gauza aparte dira. Hizkuntza eta generoa gurutzatzen dira. Eta nik uste, pentsatuko bagenu bakoitzak hasieran bota ditudan galdera horietan, noiz hartzen garen euskaldun garela eta noiz hartzen garen emakume garela, hemen asko ez zarete emakume, baina behar bada ez gizonak zarete. Zorionez. Analisirako kategoria bezala, ez, edo nolabait gizartea behatzeko modu bezala, ez, gizonak eta emakumeak daude, ez da? Gero sartu gintezke generoan desirakuntza osoan eta joera da horretan, baina, ez komplikatzeagatik gizon eta emakumeen arteko banaketa horretan eratua daukagu gure gizartea, ez da? Hainbat eremu guztietan gainera, ez da? Eta nolabait botere harreman batera edo botere irudi batera ekarriko bagenu, eta hori piramide bada, seguraski, ez da gauza horizontal bat edo berdinzale bat, piramide horren erpinean dagoen hori da gizon zuri bat, heterosexuala, arrakasta duena, ekonomikoki baldintza honetan dagoena, erabakigunetan dagoena, politika egiten duena, baliabideak bere eskutatik pasatzen direna, hori litzateke pixka bat erpinean dagoen gizon eredua, Segurazki ederra da gainera, eta hori da gure iruditeria edo imaginario horretan daukagun hori, eta horren azpiti dagoen guztia, Angela Davisek Europako feministei esatezien bezala, horren azpitik nortzu gaude, gaude gainontzeko guztiak, ez da? Errenak, itxusiak, hizkuntza ez ofiziale edo hegemonikoetakoak, klase sozial bajukoak, botereirik ez dugunak, edo hori dena den oso banaketa zera da, baina balio digu kategorizazio ekiteko esateko, gu emakumea gara, eta ez gizon guztiak zarete emakumeak, kategoria bezala pixka bat boteren benetako eremutatik kanpo dagoen guztia zeratzeko. Hizkuntza eta generoa gurutzatzen dira, Ikerketa asko ez da egin gai honen bueltan, baina nik ezagutzen dudan lehena, Teresa del Valle antropologoak 89an, Mujer Baska liburuan, liburu fundamental bat izan zena, eta gerora jarraipenik izan ez duena, eta Euskal Herri osoko emakumearen egoera aztertzen da begirada antropologikotik, ez? Horrek esan nahi du, begirada ia guztietatik, politiko, ekonomiko, kultural, linguistiko guztietatik. Eta hor dagoeneko agertzen die hainbat
hainbat gauza hizkuntzari lotua. Horra agertzen da, errealitate bat, seguraski hemengo askok ezagutu duguna, eta da, 60ko hamarkadan gutxi asko, eremu euskaldunetan, Bizkaian, Gipuzkoan, iparraldean ez dakit, Nafarro iparraldean bai, eremu euskaldunetan plazara irtetzen den lehenengo emakume belaunaldia, alegia nere ama, izan litekena, euskalduna izan da, eta ingurune euskaldun batera badoa ere, gazteleraz hizketan irtetzen da etxetik. Eta hori da errealidade soziolinguistiko bat, ez? Hori, gertatu da Goierrin, gertatu da Azpeitian, gertatu da hainbat tokitan jendearekin kontrastatu dut, eta horrela izan da, ez? Eta orduan, bueno, ze esplikazio du honek, gainaz hori askotan erabilida kulpabilizatzeko emakumea, ez? Eske emakumeok zuek egiten duzue erderaz plazan, zuek erdaldundu duzue plaza, ez? Eta, bueno, generoaren begiradak esaten du, emakume horiek direla lehen belaunaldia etxeko sukaldetik eremu publikora doazenak, beraz, gizonezkoen eremu batera doazenak, lanera, tailerretara, edo irakaskuntzara, edo tabernetara poteatzera, eta nahikoa, genero aldetik, nahikoa desprestigio sentitzen dute, agian kontziente izan gabe ere, behar dutela hizkuntza hegemoniko bat, plazan nor izateko. Aldiz, adinkide dituzten gizonezkoek, etxean euskaraz egiten dute, tailerrean ere bai, eta tabernan ere bai, ezta? Badira ikerketa gehiago. Urte asko pasa behar izan da berriro gai honi heltzeko. Orain dela 2 urte Elujarrek egin zuen ikerketa bat. Ikerketa pixka bat lokalizatua leku diferentetan. Beraz, bueno, ikerketa guztiak bezala esan dezagun, bereziki giza zientzietan, zentzu horretan dia laginak edo, bai, gero errepikatzen dien pautak edo ez. Eta horra hainbat gauza esaten zian. Besteak beste, gaur egun, hegoaldean bederen, neska kuadrillak eta mutil kuadrillak. Neska kuadrillak askoz ere fidelagoak dira, hautatzen duten hizkuntzarekiko. Berdin izan espainola, berdin izan frantsesa. Hizkuntza aldaketa askoz gutxiago ematen da nesken kuadrilletan, mutilen kuadrilletan baino. Mutilen kuadrilletan aixago aldatzen dute hizkuntzaz. Bueno, genero begiradak zer esaten digu honen inguruan? Esaten digu, gaur egun, oraindik ere, neskak ezten ditugula araua bete dezaten. Neskak izan daitezen ikasleonak, araukoak, zuzenak, baina ez bakarrik euren buruarentzat, baizik eta neskei, emakumeoi, jartzen zaigun idatzi gabeko arau bat, arau sozial bada edo bete behar sozial bada, askotan nolabait izan gaitezen gizarte horren bertuteen, bete daitezen bertute guztien polizia. Eta bueno, hori oso txikitatik ikasten dugu gu izan behar garela nolabait hori zehatuko dugunak. Orduan, begirada horretatik esaten da, horregatik ere askoz kuadrilla itxiagoa dia eta aldi berean hizkuntza aldaketaik apenas ematen den. Euskerara edo espainolera. Eta aldiz, mutilen kuadrillak dia irekiak, dia arau gabeak, arau gutxiago bete behar dituzte, araba haustea mutil bati nolabait prestigio soziala ematen dio, edo ikasle txarra izatea, edo bueno, hori ez da gauza itxuskeri bat, neska batean bai, eta orduan horrek ere permititzen duela hizkuntzak aldatzea eta erabilera anitzak egitea. Adibide gehiago ere badira, baina hor utziko dut. Azkenengo puntua, hau importantea da, naturalizazioa. Hau da, bai feminismoak eta bai antropologiak asko ikertu duen kontu bat, naturalizazioa. Lehen Galder Unzaluren artikuluan esaten nuenean Bilboz ze hiri imaginario dugun, hizkuntzari dagokionean, ezta? Nola joan bar garen, nola kotxea behin aparkatuta edo autobusetik jaitsita guk egiten dugun aldaketa bat eta esaten dugun, bueno, hemen bagoaz beste gure amak eta plazan beste hizkuntza bat jantzi zuten bezala, beste hizkuntza bat jazten duzu, espainola jazten duzu, hiri horretan
bizializateko, ez. Hori dana naturalizazio prozesu baten ondorio da. Naturalizazioa da, botereak erabiltzen duen tresna bat, menperatuak sortzeko, berdin dio ze menperatu mota, linguistikoak, kulturalak, arrazialak, edo klasekoak, edo nahi duzuena, ez. Eta da beti esatea, zu jaiotzez horrelakoa zarelako, iritsiko zara onaino, eta ez urrutirago. Zure akatsa jaiotzezkoa da. Beraz, horrek ez daka soluziorik, bai? Zu emakume jaio zara, eta emakumeak jaiotzez garelako etxezaleak, jaiotzez garelako jende zintzoa, araukoak, maitasuna emateko prest gaudenak, edo nor zaintzeko prest gaudenak, horrelakoak zaretelako, botererik ez duzuelako nahi, plazan hitz egitea ez zaizuelako gustatzen, politika zeuren genetatik kanpo dagoelako, horrela zaretelako, iritsiko zarete onaino. Eta gizarte honetan eukiko dituzue funtzio sozial hauek. Eta ez besteak. Bai? Euskararekin beste hainbeste egiten da, ez? Eta hor badau, ideologia luze bat gaur egun arte iristen dela. Alegia, zer da euskara? Euskara da hizkuntza txiki bat. Euskara da hizkuntza aula. Euskarak balio du, seme-alabekin hitz egiteko, zakurrarekin hitz egiteko, esaldi famoso hura, euskarak ez du balio fisika kuantikoa irakasteko, euskara ez du kapazidaderik nolabait ideia abstraktuak edo abstrakzio eskatzen duten idei hori formulatzeko, ze berez da hizkuntza primitibo bat, hau erabiltzen da euskararekin eta mila hizkuntzekin munduan egunero. Baina ez bakarrik hain modu esango dugu nabarmenean, nik beti esaten dut askotan nahi gabe ere naturalizazio prozesuetan sartzen garela hizkuntzarekin eta emakumearekin zer esanik ez, ezta? Eta hizkuntzarekin gaur egun ere esaten dugunean euskara txantxangorri bada, nahi gehiago gogoratzen di naturalizazio prozesu bati eta ez hainbeste euskarak zer izan barko lukeen horri, ezta? Naturalizazioaren azken helburua da esatea ez egin politikarik. Hori da, ez etorri plazaren erdira. Zu zaude, bizitzak edo jainkoak edo naturak edo zientziak edo jarri zaituen toki horretan. Beraz, esaiatu esaten, beraz arazo identitario bada. Askotan hor mugatzen da, horrelako azarelako. Bai? Bukatzeko bakarrik adibide batekin lenguan burura etorri zitzaidana, ezta? Beraz, gure identitarioa barin bada, beraz, naturaz horrela garelako iristen garen tokira. Beraz, guk ez daukagu zertan eskubiderik eskatu, bai? Ze ez dakozkigu, bai? Beraz, eskubideak eskatzen hasten barin bagara, kapritxoak eskatzen ari gara. Beraz, kapritxoak eskatzen ari barin bagara, jendea baztertzen ari gara. Beraz, gu gara baztertzaileak eta gu gara privilegio, tokatzen ez zaizkigun privilegio dunak izan nahi dugun jende bat. Eta uste dut diskurso hau, etengabe dagoela, privilegio duna gara, ezta? Eta oain dela, ez dakit 2 aste edo 3, Uxue Barkosek ikusiko zenuten behar bada, Nafarroko parlamentuan nola erantzun zion upeneko bati, eta hain zuzen privilegio hitza erabiliz, esaten gu ez gara privilegiatuak, nolabait eskubideen planura ekarriz, eta aipatze zion gainera, Etxenikek nolabait, orain dela 30 urte, diskurso berdinari, naturalizazio diskurso berdinari nola erantzun zion, alegia fisika kuantikoaren gai horri nola erantzun zion, ez da? Eta, benetan Uxue Barkosen erantzun hori izan zen irmoa, sendoa, eta ni asko poztu nindun, ez da? Eta esaten duzu, baina horrek sortze dizu kezka bat, eta kezka da honako hau. Inork imaginatzen du Urkullu olako erantzun bat botatzen. Hor problema latza dakau.
Sozialistak iristen dira boterera, boterearekin saritzen ditugu, edo boterera iristen dira, nun oraintxe urtebete urteterdi egin duten kanpaina, hauteskunde kanpaina politiko bat, non euskararen kontrako aldarri onartezinekin etorri den. Eta ondorio izan da, boterean karguak dituztela. Ez gara gai esateko privilegioen guzti hori, privilegiatuak zuek zarete, eta zuek inposatzen duzu, eta guzti hori ez da. Igual gauza gehiago ere esan daitezke, baina nolabait feminismoaren borroka eta hizkuntzaren borroka guk ez dugu, uste dugu oso ezaugarri konpartituak dituztela, bai bizi dugun modua, baina baita ere biak bi menperakuntza izanez, nolabait eraikitzen direla, botereak eraikitzen dituen horretan ez, gu zergaren eremu diferentetan esaten diguten horretan ez da. Baina identitate auzi hori pasa behar dugula eskubide auzietara. Bai hizkuntz eskubideen diskursora, baina nik areago esango nuke pasa behar dugula eskubide sozialen eremura. Bai, eta nolabait justizia soziala hitz egiten ari garela. Justizia soziala euskararekin lotzea ez da gauza berria. 77an Josia Zormendik dagoeneko artikulu argigarri eta historiko bat idazten du hori esaten ez da. Nolabait esaten kontua ez da 8 abizenak euskaraz izatea, 77an gaude, orduan oraindik oso indarrean zegoen hori, kontua ez da gu nor garen edo hori, baizik eta kontua da, gu gaudela hemen komunitate baten alde, eta izateko modu baten alde esaten du, izateko modu baten alde, bai? Eta hori justizia sozialari dagokion eremu bada. Guk ideia hori hartzen dugu, garatu izan dena beste 1000 eremutan, eta ekartzen dugu gaur egunera, ez? Orduan uste dugu, arazo politiko, demokratiko, justizia sozialeko eremuetan nolabait borrokatu behar dien borrokak direla, bai feminismoa eta bai euskerarena. Feminismoak bide hori oso ondo egin du. Orain dela 30 urte, 40 urte, zertzen feminismoa, eta gaur egun, martxoa 8 baten, Euskal Herrian, nork ez du keinu minimo bat egin martxoa 8an berdintasunaren alde, norbaitek esango du, hori kosmetika da zati handi batean. Berdin dit, kosmetika imaginarioaren zati da. Imaginario horren zati ere bada, beraz ez da nahiago genuke kosmetika zarago izatea, baina horra iritsi gara ez da. Nolabait, marra gorriak markatzen dira, neurri batean. Eta hori izan da, esan dulako gure arazoa plazara dakarkigu, gure arazoa politikara dakarkigu, eta nolabait planteatu duelako privilegio dunak izendatzeko politika oso bat, bai? Nor da privilegiatua, ez da? Edota, interpelatu dituelako, hasi plano personaletik, intimotik, politikaraino, nolabait, berdintasun horren kontra eta naturalizazio prozesu horren alde egiten duten guztia, ez? Nik uste dut euskararen planoan ere horrelakoak egin behar ditugula. Horren ez dut aipatu, baina Bordiuk asko idatzi zuen zer diren hizkuntzak, ez da? Eta hizkuntzak azken finean edo hizkuntzen praktika borroken praktika bada, ez da? Plano publikoan ematen den borroken praktika bada. Eremu askotan, hasita hitzei nork ematen dien esanahia, atzita hor ja borroka batean sartzen gara, eta borroka hori konstantea eta egunerokoa da, bai gure etxean, eta bai gure kuadrilan, eta bai gure lanean, eta bai gure legebiltzarretan, eta bai gure militantziagunetan, eta unibertsitatetan, eta zer esan nahi dute hitzak, eta nork erabakitzen du, zer dian hitz horien esanahia, beste gauza bada, hitz egiten du nori, ze generotakoa dan, gizon emakumea dan, beraz, bataren da bestearen oihartzuna, autoritate eta sinisgarritasuna norainokoa dan, eta horrere gauzak aldatu egiten dira. 3. plano balitzateke ze hizkuntzetan esaten den gauza berdina, euskeraz esan, espainolez esan, frantsesez esan gauza berdina, oihartzun, autoritate eta sinisgarritasun gehiago edo gutxiago izango du, eta bestea da, nahasten badituzu generoa, nahasten baduzu hizkuntza,
Eta nasten baduzu, hitzen esanaiaren borroka. Alegia nolabait, prozesu eraldatzaile batean egongo litzateken sujetu bat. Bueno, hoiedanak nastutzen dira. Bueno, azken idea bezala. Guri balio diguna. Guk beti esaten dugu gure absolutuak oso absolutuak dira, baina guretzako dira. Absolutuak. Gero ja, erlatiboak bihurtzen dira. Baina guretzako oso absolutua dira. Esan nahi dugu. Feminismoak planteatzen du. Feminismoa ez da genero berdintasuna. Feminismoa ez da gizon emakumeen arteko berdintasuna. Ez da hori bakarrik. Feminismoa askoz gehiago da. Eta feminismoak dagoeneko egiten du gizartearen antolaketa sozioekonomiko, politiko, kultural oso baten proposamena egiten du. Eta da, Audre Lorde, feministak esaten duna, nagusiaren etxea, nagusiaren lantresnekin ez dugu desegingo. Beste sistema oso bat antolatu behar da. Hori da feminismoak esaten duna, ez? Euskalgintzak hori planteatu behar du, ez dakit. Baina nik bai ulertzen dut, Euskaldun gisa naturalizazioari aurre eginez, baldintza sozioekonomiko lingustikoei aurre eginez. Alduntzen den persona bat, alduntzen dela termino demokratikoetan, alduntzen dela herritar bezala. Eta netzako prozesu hori da interesgarria. Eta uste dut, urrats hori eman behar dela. Ez gara alduntzen iztun bezala. Ez gara alduntzen gure buruarentzat bakarra. Ez gara alduntzen gure iztun komunitatearentzat bakarrik. Gu alduntzen gara herri osoarentzat. Eta uste dut, bide hori planteablea dela gutxinez pentsamendu mailan. Feminismoak egiten duen bezala. Feminismoak ez du bakarri berdintasuna bilatzen baizik eta aldaketa oso bat. Demokraziaren kontzepzio berri badakar, ezta? Hau norbaitek esango du, oso utopikoa da edo, nahi utopiak utopiko izan, ez izan, etzako ez daka garrantzia handirik, ezta? Esan nahi dut, nun kokatzen garen eta zertarago zen. Beraz, hor galdera batzuk sortze zaizkigu, hizkuntzaren normalizazio utxagatik, edo zerbait gehiago bilatuko dugu kontutan izan da euskararen normalizazioa, eta azkenengo korrikaren mezuan, Joseba Sarriunandiak esate zuen bezala normalitatearen kontrako borroka bada, beraz establezituaren kontra doan borroka bada, beraz kontrakulturan doan borroka bada, beraz zerbait berria sortu behar duen borroka bada naita nahi ez. Berria sortze horretan hizkuntza bakarrik izango da, edo hizkuntzaren bitartez beste alduntze prozesu batzuekin, dela feminismoa, ekologismoa, berdin dizeintzu dian, hoiekin batera planteatuko dugu beste zerbait. Hauxe esan, nire roioa. Luzatu naiz, ez? Ezin zan moztu. Ja. Bale, ba.